Eta ni konturatzen naiz, 2 urtean, kriston diru pila gastatu dutela. Zertan? Drogatzen, festetan eta makinetan. Eta orduan nik diru hori amonari bueltatzen diot eta esate diot. Gorde, egin nahi dezuna, baina nik ezin dut eduki, eta horria erabatea edo beste esaten dut zer ari dan gertatzen, edo igual ez dut esaten nola garbi, baina ja mezu txiki batzuk bialtzen hasten ez. Laguntza eskatzen dut, eta, hasieran psikologo 2 edo 3 psikologo ezberdinekin probatu nun, eta hori, nik nekiena esate ziaten, baina erantzuna nola etzan, nik nekiena baino haratagokoa frustrazioa zetorren. Psikologoak uzten ditut, eta, saiatzen ez nire kabuz, nahi ziotengo, irtetzen banaize ez dut edango, horrela nahiz drogatuko, ez dut jokatuko, ez dut, baino gero ez da erreala. Zu jaikitzen zara eta lehenengo gorputzak eskatzen dizuna ja momentu baten da, droga. Eta oheratzen zea, eta igual ezin dezulo hartu. Egun guztia drogatu intzelako. Orduan ja hasten dira hor, gora bera gorputzian, antxietatea etortzen da, eta antxietatearekin batera depresioa.